Bueno, berez ez dakiten, nola esan ziren, indoz solatzak izan ziren, zontzen gauz bat, osolatza. Bai, esaten duzu, informa pasa ondoren, esaten zu, joder, bizirik nago. Ordan, bat batean, ez ezkizu, handenak ostiaka, hostiaz. Eta ez dakizu barrora zartu, geratu kanpoan, ze hostia egin, eta defenditzen za, duzun bezala. Osea, ordan, itxia da ezatea, baina, adibidez da, korrika ere, ziegar egiten nuen. Hau da, ikintzen nuen lababan zegoen izpilua, txapaskoa. Eta justu egiten zen, hori, bi pertsonango bagina bezala, ni tatzan beste bat. Egon dira istripu asko, hildakoak, zauri asko, eta badirudi ere, familiak ere zigortu behar dituzela, gu bere egunean, kartzelatu izanagatikan. Lehenbizi nahi dut ere eskartu urte guzti hauetan egon zareten guztioi. Esan bezala, eskartu, etxekoekin izan duzuen jarrera oso nagatika, nigatika, bihotzez.